etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Bueno, ongi etorri Gamerauntzia saioaren 3. sasoiko 33. atalera, konspiranoikoenek muturra belztuko dabe, zenbaki honekin, baina, bueno, nola ez, naiz irratian, astearte eta larunbat gauetan FM-tik entzuteko aukera izango duzue, gauertitik aurrera, eta gainera ostegunero zuzenean Gamerontziko Twitch kanalean izaten ga 6:30, eta gero txapa irratiak botatzen dago horreko programa 8:00. Gamerontzia komunitatean berri izateko eta parte hartzeko, badaukazue gamerontzia.eus webgunea, eta bertan dare analizi eta eduki pila bat. Eta bestela komunitatean parte hartzean nahi baldin baduzue baita dago Telegrameko kanala, komentarioak eta iruzkinak egiteko. Gaurko egun honetan, albiste batekin hasiko noski, eta ekaineko estrenaldien eta aurkezpenei buruz hitz egin behar dugu, nahiko beteta datorrela emoten dau. Eta gero, Ratchet & Clank eta Alone in the Dark aipatuko ditugu, eta azkenik Landerrek Doom Eternali buruzko analizitxo bat edo impresio batzuk prestatu ditu. Eta, esaten dana, por alusiones, Arratsaldeon, Aritz, Lander. Arratsaldeon, bai. Bueno, ondo baderitzozue, honekin hasi egin genke. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nik uste dut albisteekin hasiko gala. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Zuk izan duzun moduen, ekainien sartu gara, eta, hilabeteko estreinaldirik handizinak errepasatzeko, una proposada, ez? Egiz izan, albiste bera prestan hasi aurretik, betzetan eban, ez? Ekainien ez dago horren joku potenterik, edo jardi astute, aporren astute, baina, egiz dago alde batetik, udie izaten dela askotan, bideojoku ez gozatzeko garairik honetako, oporrak azeta bar, naiz eta, askontzat neguko egunotxetan kontsola ordenagailu ondoan egotie hobi edan, ez? Askoko nizkartzen dabe. Eta hori horrela bazarritzekoa, ez? Urteko estreinaldi handizetako batzuk, ekainien ikustie. Eta, harritzeko dabe, pizer bertan, urteko argitalpen interesgarrizeneteko batzuk jasoko dugu, ez? Guazen nago duzuen lehenengoa gazazten, pizer bertan, Street Fighter 6 estreniko da azkenian, Capcomen borroka jokuen itxuleri izango da, azkenik. Eta PC, PlayStation Post, PlayStation Lau eta Xbox Series, kasu honetan ez dago Xbox One-erako, urtengo da. Hainbat biderz aipatu dugu irratsaioan, demora jolestu gendun, hainbat beta egon dire, orokorrien oso impresio onakaz. Eta hasi gara ikusten bai, lehenengo analizisek, ez, prentxaldetik. Eta barri horrepiketu dabe, oso balorazio ona jaso dezu Street Fighter 6 honek, hor behatzizek ikusten gabiz talakoak, da izan borroka joku batentzat nahiko nota potenti dire. Eta hori ez da aipatzen da, bai jokalari bakarrentzako modu piloa dauela, eta baitze online aldetik oso zain dute dauela. Orduan, borroka jokuen bigarren urrezko aro bat bizitzen gabiz oina aspalditzik. Street Fighter bostek igual kaleen ban, baina oindik aspalditzik Tekken 7gaz, Dragon Ball Fighters, Arc System Worksen joku piloa, ordeko guz, Mortal Kombat zarrak, baina gaur egun, hori Street Fighter 6 deko goin, laster Tekken 8 ikusko dugu, Guilty Gear Strive oin gitxi estrenesan, eta hor DLC jasotzen jarratzen dugu. Orduan, zalantzari barik, ez? Kriston berpizkundi ekuidabe, borroka jokuek, eta Street Fighter 6 honegaz, holan jarretxuko dugu lemoten dugu. Bai. Interesgarria da, eta igual pixka joaten ez gaiti, baina egia da, borroka jokuak oin komentatzen dozula, ez? Hainbeste irten bihar die, eta ez, ematen dau irten leizkela, hainbeste diseño dare saga bakoitzanak, eta egia da, pertsona asko izaten diela saga batenak, ez? Hau da, batzu die Street Fighterreko jokalaria, beste batzu Tekkeneko jokalaria, Mortal Kombat, eta bakoitza duka bere kutsuna, eta askotan nahiko loiala izaten da, ez, hauetara. Eta ez dakit zuek badauka zuen kutsuna garbi. O Dragoi Bolako jokuetara biltzen daten, edo Tekken, edo... Azkenean, igual PlayStation eukizemana bere garaian, igual da Tekken salia guztiz, edo... azkenean, zentsu dugu, ez, borroka jokuek ikesti eskatzen dabe, ez, zure pertsona izen mekanika, jokuen beran mekanikak
Eta dira horren berezizek eta askotan horren sakonak, ez hartzen zule joku eta askotan, eta horretan gelditzara, eta listo, igual bestia probeko duzuz edo, baina normalien bategaz gelditzara, ez? Nire kasuen, bai bindaz apurretan etarik, Street Fighter egaz edo King of Fighters dalakoakaz, baina azken urtitan gehien jolaztutena Dragon Ballan Fighters da, zalantzari parik. Tot horren beste jolaztu beste askoaz alderatute, baina berron bat ordu bai sartuko notxosan. Fighter Z, ez? Bai, hori da. Kiston izen eukida, desde luego egon die mila joku Dragon Ballanak, eta nisekula estaten zuen hain gauza honak, ez? Besti buruz. Bai, aldetin izango neke bai, ez gero badauz, beste joku asko eduki pilloa dekinak, edo, apurbete publiko orokorra hau bateri zunduta dauzenak, ez? Baina Fighters edo Fighter Z bai bada borroka salien txat, ez? Alda bere sinpletasun indau bere sarmio bai, nahiko joku erreza da ikesteko, orduen nineu toku zurrik izango, ez? Pakete bandaz borroka jokuetan, orduen eskertzen da, alako sinpletasune bezkertzen da batxetan. Bueno, nire partetik bentsat, enaiz borroka joko hauen zalea. Inoiz ez naiz izan gainera. Ibilin itzana bere garaian pixkat, izan zen Xbox 360an Deadorra Lifeen. Baina inoiz ez da enaiz kapaz hau izan konboak eta ikasteko. Hola, jarten itzan más o menos borroka o kolpe basikoen egiten eta más o menos. Baina, ez nintzen asko ibili, Berez hortarako oso egokia omen da hau, itxurian entrenamentuko atalak eta oso garatuta dare, konbuak eta egiteko, eta gainera uste dagoela modu bat alternatibua, konbuak simplifikatzen ditu. Bai. Seguramente Lander zu komentatuko zinuan, ez? Ez dakit, analizien batian entzun dut, eta ez nago zigo zeinek. Baina bai, eta gero esan behar da, ez? Dargola askotan joku batetik bestera hartzen dituela idea pilo bat eta implementatu eta odiaztela hobetzen danon artean be bai, igual dagoen kompetitibitate horregaitik, ez? Orduan, horreka jokuak igual da genero bat landuenetarikoa dagoena, ez? Kotxiekin batera eta hola, nik izango nuke igual landuenetariko bat. Jode, aurrekoan komentatzen zegoen jendiak, ez? Eta pixka baita Tekken segati jolazten da en PlayStationeko jokalariak, eta igual Nintendoen gehiago egon da Brawl Stars, ez? Da Smash Bros. Eta Brawl Stars da? Gero mugikortako jokuren bat da, ez da? Nik ez da jolaztu inoz. Bale, ez dakite horreko goian, bale. Esaten denean Smash Bros. Nik sekula naiz ibili, egia esan, justo ez dutelako eduki, ez? Kontsola bera. Baina hori esaten eneban, ez? Azkenean jendia jolazten dago eta pixkat parian tokatze jakonera eta gero funtzionatzen badau haueto. Eta aurrekoan jende piloak egauzan PlayStationeko aurkezpenetan Foam Stars, zela esan, hau? Foam Stars, Splatoon bezalako joku basada, kopia bat, ez dakize. Eta egia da, Splatoon jolasterik ez daukanak, ez daukanak justo Nintendo eta daukana PlayStationa, aukera bat emoten dut honek jolasteko, gainera kompetititatea sartzen da, eta igual genero berri bat sortzen dozu. Eta horrebe lortzen dago mejoratzea, ez? Orduan, igual horregaitik garapen honek, eta igual Street Fighter esan genken momentu honetan dela borroka jokuen muñoa, ez? Nik izango nuke gai, ez? Oinoko mekanika klasikoenak mantetxe jarratzen deuz, bai gehitzen deuz adar batzuk edo, ez? Bat edo beste. Baina, orokorri Street Fighter 2 jolasten bazen duen bere gara izen ez, 1900 eta amabi okarrezpan hauen. Hortik, gaur egun aldozu hartu Street Fighter 6 eta oinarri horrek mantentzen dira azkenin, bai, zalantzari parik. Horzut inozune, bai egize da, adibidez, Smash Bros. Nik izango neketala horren ezagunez, aldaizen edo borroka joku supersakona, ez? Edo party game moduko bat, edo nok mando hartu, da barre batxu botuteko, ez? Hori da, igual, bere arrakastien, aukeri edo ez da azkenien. Bai egon dire bere klonak, gero eta gehiago Smash Brosenak. Adibidez, PlayStationek eukioan bere gara izen, esan izen horrakastatxo, PlayStation All Stars. Baina bai, gero eta gehiago gabiz ikusten alakoak, eta ikesten ez, beste gatxik batez be indizen artien, zelan ikesten dauen mekanikan artien, da zelan funtzioetan dauen jokuk eta holan. Eta zalantzari barik, azkenien borroka jokuek dire horren antzekoak, baina aldi berin horren desberdinek, alkarren artien, bai edan bier dabela ez, bata bestin gaitxik, eta ikesi, zek funtzioetan daben da zerkez. Ikusi harko da baitare, esan deun lehenoko zea ez, berpizkunde hau izaten nahi dena
borrokako jokoakin, baita ere, Riotek ateratzen dunean bere borrokako jokoa, League of Legendsen oinarritua, unibertso hortan oinarritua, karo, horrek igual publiko handi bat ekarri ezake ez dena hainbeste jolas mota honetan ibiltzen. Eta... Bai, ez datorrena beste joku batetik, baizik eta Hori da. berria, ez? Esaten nahi duzu. Claro. Baina gustatzen zaionez lorea eta zea, genero honetan sartu ahal izan dezakena. Hortaz ikusi bat. Bai, hasi berriz beti da honena hori. Eukiti jokalari bakarrantzako modu, histori modu bet, baina tutorial moduen funtzioetan da bena. Adibidez Street Fighter 6 inguruen bai irakurri dut horre, bueno, ez dakit, igual oso bideratuta dauela hasi berriz entzat, ez, edo ez dakit. Aldatetik ondo dauela, da beste batetik ja basaren apurruta ditutxue, aspertu ingo zerela igual, ez? Baina bideratuta esatezu tutoriala. Bai, tutorial asko eta oso sakabanatute dauzela, orduan joku osoa da tutorial handi bet ulertzeko dela, baina batzutan larre insistitzen dabela horretan bebai, ez? Horreka mantentxe importantia ez, interesgarri egiteko baina aldi berien ikesteko mekanikak. Ze, jode, boten batzuen joku batera, Tekken 7 usto dela ebidez. Ez dago benetako tutorialik mekanikak ikesteko eraguziztu ez, konboren bat edo beste, karo, joku oso sakona da, eta benetan ez dakizu ezer. Orduan, olako guzak bihar dire derregor. Aditu izen arren, apurbet ikesein bidezu tutorial bidez. Bestela, sartu inberko zara wikiren batera online, edo bidizak ikusi YouTubeen, eta ez dago besterik ikesteko. Bueno, igual aurrera ingo duz, gauza asko dauzkau, eta demoraz enbestez. Bai. Urrengo jokue, bizer estreneko dala jarri dut, baina lehen ikusi trailer baten, geure estrenetan dala plataforma batxutan, ez dakit, bueno, muntxe komenteko dugu. Bueno, barkatu, Lander, aurrera, pasatu aurrete. Esan dugu, bihar estrenatzen dela Street Fighter? Hori da, bizer bertan estreneko da Street Fighter 6, esan dugun plataformatan, PC, PS5, PS4 eta Xbox Series. Antxeko plataformatan estreneko da bai bizer, We Love Katamari, Reroll, baina Switchen bebai, aipatu duguzuna K-Switch. We Love Katamari da, Katamari Damacy sagako bigarren atala, eta kasu honetan honen remasterra edo bermasterizazioa ikusiko dugu ez, eguneratute. Hainbat barriz esuntakaz, olako, ez da jole inoz jolastu bigarren atalera, lehenengoa pila guztien azten arren, baina aipatzen da benez, erronka barrizek dauz, olako kosmosan erregien kontrol hartute, talakoak. Ordu, entzadanez, sagako jokurik maitatunetakoa da, bigarrena, lehenengo eta bigarrena dirolan saliek izen maite da bezenak. Eta orduan, gogo asko da oso ikustuko bueltan, ze remastera izin arren bere estetika, bere estilo berezizegaitik, oso ondo sartu dala esan behar da, orduan gaur egon plataformatan itxel ikusko da. Dinot bizar estreneko dala, ze bidizan aipatzen da plataforma batxetan gaur estrenetan dala, sartunez gero adibidez isopera eta hola, Nintendo, segartzen Nintendoko, Switcherako gaur urtengo dala, ekainak bat. Eta sartunez isopera da jartzen dut bizar urtetan dala, ez dakit. Orduan ordeki lioren bat bandain nankokoak, ez dakit. Baina, bizar egongo dalatan hori seguru dugu. Bueno, ostirala oso egun hona da, ez? Bai. Gertatzeko jokoak. Bai, gaur ez baditetzen biak be egun txukuna. Hori da. Orduan, nahi baduzu, ikizue. We Love Katamari izango zen, alako bola modukoa, pilota modukoa atara zule kogalekutatik, bota-boltaka. Eta, objetuek zurgatzen edo batzen zoazela, ez? Holan zure piloti handitzen doa, zikeran hasiko zela, pospoloak edo borragomak eta alakoak batzen. Eta tamaino handitzen jungo da, azkenien eraikinek, animalizek, apurutan eta batzen zoaz, olako joku koloretsu eta soro bat da. Orduan, eragartzen badotxoen, trailerra ikusitxe, asko merezi deu. Eta hoize, bizer bertan estreneko da, edo bestela, lehenengo jokuen remasterra daue bai, Katamari Damacy Reroll, hori ja merketxu dopelik elegan da, orduan, aukera politxizeleik jolasteko. Lander, hau, bigarrenan reedizio hau, bakigu ze preziotan aterako dan? Ez dut, 50 eurotan da. Bale, esan, 60 ez dutela aterako. Ez da, 50 beneko garaztitxutziat, Horreatik, esanet, 60 bastante garestirutuko litzeake. Ez dut ezaten jolaz txarra dalako, ez? Baina zuk esan zenun aurrekoa analizia eta egin genunean, etzela izugarri luzea jolaza orduan. Ez. Bigarren ezin dizute 60 euro kobratu. Bueno, egin aldutxe, baina... Estimen ondin ez da gartzen prezizale, uste lehen ikusi ditela, nun, 50 eurokoa izango dela. Estimen adibidez oinoko esteko prezizorik. A ver... Ikusiko dugu. Estimen adibidez 50 bai, hori da. Vale, bueno. Bueno, eta pixkat gehiago itxoin beharko dabe, itxoin beharko dozue harit. Diablo lau jolastian nahi dozuenak, ez da? Ze hau,
martitzanean, asteartean irtengo da. Ba, bai ala aterakoa, ekainak 6an, ez dakit arratzaldeko 6etan aterako duten, 666 hori egitea darritik. Ah, Baina, bueno, kapaza dia, baina... no, zan. Dakitena, bueno, ekaina 6an da, bertzio normala erosita daukagunantzat, dakitena da bertzio, beste bi bertzio garestiago daude, bat da kolekzionatzea, kolekzio bertzioa, eta bestea premium molako zerbait izan daiteke ez dakit, izena ez gogoratzen. Baina, bueno, bi bertzioi daukatena lehenagotik hasi alko ziren jolasten. Ustet, asteleenetik, geizkiz banago, lautik. Lau da astelena, ez bost. Horun bostetik. Baina guzti ziurrez nago data. Baina bai, lehenagotik ibili alko zirela. Ja Blizzarrek esan du, ez dutela garantizatzen ekaina 6an zegertatukoan, bueno, munduz ez bau inok ezautzen jolas mota hauetakoetan zegertatzen da lehengo egunean, zerbitzaritan hainbeste jendeari da sartzen, non erori egiten dira, kolan jartze zaitu zerbitzariak hilera baten, eta igual hilera baten zaudete, ez dakit, 300.000 pertsona, eta zuri jolasera sartzerako tardatzeizu 3 orduko itxaronaldia. Kasu honetan ez da offline jolasteko aukerarik? Ez. Ai, ama. Ez, azken finean, jolas hauetan, jolasa, ez dakit PvPa daukan, baina jolas hauetan, bakizu gero merkatu bat sortzen dala, objetuena, eta, bueno, jende neiko zeagoten dala Chino Farmerra, eta... Orduan, online jartzea nahi izeten dute, bueno, nik hori kontzeptu hori ulertzet, online jartzen badezu, demorostean kontrolatzen ari zea, pertsona horrei dropeatzen zaionean objetu bat, ze dropeatzen zaion. Aldiz, lokalki jartzen izango alitzateke soilik, online kontrol hori gabe, agian pertsona batek egin izango luke, nola esan luke, erabatera golasa modifikatu zeiteko. Dropeatzeko objetu konkretu bat. Eta gero nola horrekin merkatu ekonomikoa dago, ez ofizialki, baina bai badagoen, bueno, igual ez ofizialkire badago, baina claro, hor ja arazoak azten dira sortzen. Orduan... Eta, bueno, jendeak ez luke nahiko, hau da... Nei arazoik itzait irutzen, beste pertsona bat trampa egiten nahi bada, eta, bueno, PvPa ez dagoen bitartean. Trampa egiten nahi bada, eta bada munduko, bueno, dagoen jolaseko objetu honenak ateratzen bere partidako. Bueno, nahi hori zein porta, behan nahi du nahi eta dauka. PvPa ongo alitzateke, horren niri afektatzen badit, bai, baino bestela berdintzait. Baino badakit jende bat azerretu iten dela, ikusten dunean beste jende bat objetua lortzen dela, trampaz, ozeaz. Orduan, imaginatzet horregatik izango ala onlinearen beharra. Eta, bueno, aurrekoan itzen genuen, itxura honauka, pixka bildurra dago Battle Passa eta dendaran asuntoakin, espero ez zoi kosmetikoak izatea, ez izatea jolasa mekanikatara, o nola zan nuke, gameplayra afektatzen duen ezerre, bi gauza horiekin, baina, bueno, ikusi beharko da. Bueno, betxe lehenengo kritikak hasi dira urtetan, eta oso onak, orokorrian. Ez dakit, denboraik ez dut ikusi, azte hau psikiatrikoan sartzekoa izan dut eta, baina, bueno, betan ibilin nitzanakin guztua gehatu nitzan, eta ez dakit. Zuk esaten bai, zu kritika hona dela, posten naiz. Bai, hori mantendu da bela moten dugu, Egia da, prentzarekin egunero gutxiago fidatzen naiz, ze ikusten nahi naiz, azken urtetan, fanboyismoa prentzan exageratua idala sartzen. Bai, arrazoiko zu, baina justu igual Diablolako joku bategaz ez da gongo, edo ez dut ikusten horren beste gongo zanik, ez? Igual bai gero, baina... Ez dakit. Eta ero badakigu, prentzako web horri asko, publizitatetik bizi dira, eta zu Blizzard, bueno, kasu honetan Blizzard dalako, baina zu Diablo aparir jartzen maezu, igual Blizzardrek gero zure horri aldean publizitatea jartzea bi aldiz pentsatzen du. Orduan. Bai, horren dute, penie, alde batetik, karo, Activision Blizzard, hor da biela Microsoft, erosten, ez dakiko ze pasko den azkenien, para, baina, bueno, esperantzia eukin ibania Game Passien urtengo zan edoz Diablo lau hau, eta momentuz ez etzitin gile. Igual etorkizun baten bai agertuko da, baina... Nik uste oraindik ez dutela aterako erosketa ofiziala egiten den arte. Ja. Ze, karo, ateratzen dezu, eta gero ez da ofiziala egiten zerbaiteatik, eta...
Bueno, erretiratu Ja. laizketzu, Game Passean jolas asko egoten dira. EP bat egoten dira, eta gero Hori da. erretiratu dira, baino igual Blizzardrek esateu bai, baina horrek salmentak igual asko afektatzen dizkigu, orduan. Bai. Ez dakit. Baina etorkizunean aterako ala Game Passean hori seguru dakit. Baietz. Bai. Itxura hona, eta ja sali zerrin joien, behiz ditor asko da bizia bilurregaz ez, joku amaierako kontuek ia landute dauzen edo ez, hori zetan laskontzako garrantzitsuena ez, ja behin kanpaina amaitzen duzu nien dauzen edukizik eta holan. Ja desente urten handan, eta ja Diablo gazpentxe eta plurbete Blizzard gorantxe ikusten dugun ez, horren beste urte eskatxu biloztien, maila hori horretara botetan dizen edo ez. Beste jokuetako bat, ja, horren beste itxaron hostien azkenik ikusko dugunen. Ikusten hau damien igual zuritzako izango dala, gogoa ikusuz probetako, ez? Bueno, ez dakit, eske bai, alde batetik, baina egisa dabe bai, 15 daukatela hor pendiente. Erosin neban bere garaian, eta enaiz ibili. Eta ez dakit, eta guai ego da pizka sorpresas, ez? Final Fantasy XVI hau iritsi da pizkat, ez dakit, nui bentsat ez neban espero, de repente, bum, etara biogu ja Final Fantasy XVI, eta urten izan da dana, pan, ja eginda dago dana, ez? Ez dakit, ne sensazioa izan da, Baina iaia erakutsi zozkonean lehengo gauzak, ja gutxi falta esan, ez? Argitaratzeko. Berez, lehenengo traileranik izango nik igual PlayStation Post eta iragartxigaz batera izan zen, apuro berango igual. Bai, o ez dakit, galduta neukan, baina niretzat izan da, azkenengo, Aro entzikusko dugu. Igual, Nik Damianen sentsazio haukat, baina baita ere Final Fantasiak oso gutxi jarretzi ditutelago, baina igual, ez? Igual olako zehaz, Aritz? Bentzat nik sensazio hori eukidot. 2008ko iraien aurkeztu bien, 16. Iraian. Bueno, ez dakit, igual bizkor pasatu jabe, bai, baina, karo, bai, ez dakit denbora gutxi bezala, eta, jode, ez da edozen joku, oso potente dao, grafikoki be, ja salto handi bat igazten da, ez? 15 ja, ez dakit nola esan, baina nire ustez, bueltaut die bizkate lehen sanera, eta ez dut ezaten txargerako, baina azkenian amarretik aurrera pixkat jarua izan da, ez? Dana, batez be MMORPG horrekin, eta ez dakit, diferente. Orduan, probatzeko gogua, igual bai, baina egisa esan hori, 15 daukat geixau pendiente. Bai, osea, igual, bai, buelte dira purbete, bueno, maia goren aurrera edo, ez? Final Fantasy Sarradekin. Bai, ez dut esaten jolasteko estiluan, Hori da, horretara junaz. Vale. Bueno, ikusi dugu Final Fantasy amasei hau, ja, zuzenien ARPG modun deitzen dabe, ja ez da JRPG bat, hau da, ez da txandakako borrokarik. Ikusko dugun izango da gehien bat, alako, bueno, 15 beholan ziren, berez, ez? Igual bai egote ziren beste elementu batzuk edo, baina... Ja joera hau zeukan, bai. Bai, hori da, ez da dire, borroka, anime borrokak, denpora reali hemen gartzen dizenak, magia pila betiko lez, espatak topera, alako Devil May Cryen jakan eslaseitako antzeko komboak, ez? Baina, bueno, itxuro nahiko nadeko, izan, grafiko kizuk izan duzu modun damian oso potente, eta eduki pila eukiko dela moten dugu. Egizan, nire apurbete gehizen fastidizido estena da, ez tekola mundu irekize benetakoa, dire olako, eskualde handiz modukoak edo ez da hibretan zelako tamainerekien, baina guneka dau mapie, hor, penimot ez zentzu horretan, ze olako mapa politz bat ondo gongo zan Final Fantasy baterako. Baina, alan dabe kriston itxuria, ez dakitze gune patu dago, baina ekainak 22 estreneko da PlayStation bosterako esklusiboki. Esklusibotasun hau denpora baterako izango da, zeia garatzaiek izan dabe. Joku estrenetan da momentuen, PC-ko bertxinoan hasiko dizela topera. Eta, bueno, suposatxote urtebete gitxienez, urtebeteko esklusibotasun hori egongo dara, ez? Gero ikusko da Xbox eraltzen dan edo, ez? Baina momentuz, holantza geratzen gara. Lander, orain, zuk ikusiko zenuen da segurazki. Bideo berri bat atera ez dakit Final Fantasy, ez dakit Final Fantasyan o beste jolazen badan. Ikusten da, pertsonaia bat, nola zan PlayStationeko jolas hori Titanan kontra iten una borroka? Shadow of the Colossus? Bai, jolasa zan tipo Shadow of the Colossus, eta zijoan erraldoi baten besotik igotzen, eta grafikoak impresionantea zian. Hori izan Final Fantasy hau, Segurunik bai, badago olako 8-kon deitzen dira hemen. Hori da.
olako baizakizek ez izango zirenak, mitologikoak edo. Eta Berez ez horren da artean... horrek ematen dutzuela boteriak, ero olako... Bai, olako zozera horretan bihurtzen dizela, edo olako zozer da. Da bai, agertzen da olako erraldoi bet, osak, suposatxet hori zibera izango gala, Naz gogoratzen duen momentu horretaz, baina... Bale. Bai, ikusten dire, zuzeu batzarela bihurtu alako piztiren baten edo bestetan. Bai, hori ikusi deu bideoan jarri detenean, baino... Hori da. Balako borrokarraldoiek eta gongo dizela, ez? Baino bezu, Bai, ez dakit. Orokorren itxura oso ona, Final Fantasy bada, esasegitzi hau ez, itxuro etxarragaz bat horren, gero ikusko da benetan jokuzelako dan, baina behintzet gogoak emoti ez jolasteko. Amagostazuk, Damian esan dezuna zea da, ez? Mutil kuadreia emo hori kotxean da bilena. Hori da, bai. Ez que horrekin ezautzen da, ja. Kontuz. A ver, zein ofenditzen da zuen, hor... A ber, emoa dia, estilos, nik ez dezaten emoa Bai. gaizkio ondo da horrek, baina estiloa da. Emo dire. Jokue Sí. iragarri zanien nineko institutuan egoten nintzen, nineko Final Fantasy amairu, janaz gogatzen azpititulogaz, sala, lako lehenengo trailer bat atara binen, gero jokue guztiz aldatu zen, da ja Final Fantasy amabostiz izan. Eta bueno, oinoko diseinu ematen duen zirelez, garai hartako, ez? Moda. Gazte emoan moda hori mantendu bien ondinoko. Ez que ikusten doz igual hori da, ez? Denboria oso bizkor pasatzen dala. Zelike. Bertan gara izan ez, gogoin nini denbora luzez itxagoten da Final Fantasy amairun bigarren bertxin horretara, jo. Joder, baiet. Zelago denporak, MP lauen hor gordeta trailerra eta, jode. Bai. Baina, azkenik ikusko dugu amase garna eta ia zelen asterretan dan. Baina azta izango ekaineko azkenengo joku, handize edo, batxuntzat handize edo txikiz ez da izango da urrengoa, baina ekainako gotan bar, justo hilabete bukaeran estreneko da Capcomen aldetik Ghost Trick, Phantom Detective. Hau da, Nintendo DS-eko, jokurik berezizetako eta maitzatzenetako bat. Halako aventura grafiko edo puzzle joku modukoa da, nun bihurtukoaren hildan detektibe baten, eta bere espiritu kontroleko dugu, ez? Horre esker, espiritua izen da hainbat objetutan sartuko gara, eta gure helburu izango da, ikertzi ez lan hilgaren, eta aldi berien beste hilketa batzuk eragozti, ez? Horretarako, hori izan dutena, espiritu moduen sartungo gara hainbat objetutan, eta hilko dizen pertsonai horren patue aldatzi izango da gure helburue. Oso, estetika politxegaz, puzzle simple baina entretenigarrezek. Hau da, Ace Attorney eta alako, Phoenix Wright eta alako jokuen sortzaileena, orduen, humori eta ezagunekiko duzu, joku horretan jolastu bat duzuen. Eta epatu dutena Ghost Trick Phantom Detective, ekainako 30 asteneko da, PC, PS4, Xbox One eta Switchien. Ez da aipatzen belaunaldi barririk, ez dakiz gaitxik. Sartu nien hasta dana ikusten Xboxen trailerretan ia Xbox Series aipatzen bada ninun. Ez dinoi ezer. Oiniko rara da, ez? Olako, tarte arraro baten gauz, nun segurunik alko da jolastu Xbox Seriesen, baina Xbox One-erako kaleratzen da benez ez da ezer esaten, ez dakitz. Arraro batxi dute. Lander, remasterren bat da? Bai. Bale. Ez que flipatzen ditzen bideoan hasieran, ikusi da Nintendo DS eta esaten ditzen, altura hauetan ez dute aterako Nintendo DS-eko jolko bat, Da Nintendo DS-eko joku originalan remasterra. Bale. Hola, zentzu. 30 eurotan irtengo da, eta jo hone bai deitzen doztaten zinua, Partidatxo botuteko. Bai, zelako luzia izango da ez dakitz, baina itxura politxauka. Ondo dikona da, hori, ez? Partida laburre pototeko aukeri moten dut ez? Ez da sartun joku baten da ordu bete momierdu da zule. Zure kasuek dauz ez, edo puzzletxuek, eta hori gainitu da aldozu itxila, zai, orduan. Zentzu horretan ondo. Ni bere garatzen jolastu nagoan, baina enaz gogoratzen askorik. Lehenengo bi kasuekaz gogoratzen az, baina bestik jaztu dekotaz. Handa bai guztiaten, orduan. Mamotxa beste aukeratxuet. Hori da. Kurioso inondik. Eta agerikoa danez, estreinaldi indartxu edatu ekainien, baina egiz da bideo joku zalintzat, ekaine beste arrazoi baten gaitxik iztala hilabete bereziz ez da, aurkezpen handize gaitxik. Zegoen, aurten ez da egongo eiru azokarik ez, da dakigu ondo, hor bertan bera geratu dela, eta negartxu gota dago horren inguruen. Baina ez da horren besterako, ze industriko garatzaile handizek zen txikizek ez dire geldi geratuko, eta euren zuzeneko edo aurkezpenak ingo da bez. Oin egun batzuk ikusu genduen PlayStation Showcase-a, egitze da igual, ezala izen espero gendune edo, goku asko narren. Baina... Baton bat ja pare bat jokukin gustora geratuko zen, Baina nik ikusi nun, gero,
ustet momentuan urrengo unean aterazuela Xboxek tweet bat jarrita Xboxera ere iritsiko dira eta agertzen zian eta jolas pila bat zauden PlayStationeko zean erakutsitakoak. Ize danak, Spiderman Eske dute... hori da Spiderman eta gero PlayStation Studiosekoak, baina ez piela horren itxura naukin ez, komente gendun honek multijokalarizik eta, baina beste danak multize dire, multiplataforma dire, orduan. Bai. nahiko... Eta etara agendakoek, ze igual itzorduak ez die gutxi, eta apuntatzean nahi baldin badozu edo zerbait, momentu hona izan like. Beste da, seguro ni jateren hastien barrere komentiko guz, ja perotute gongo gara, ez? Osea, Hori da. Baina oineko batzu faltan dau segurunik, edo datozen egunetan ezagutuko duguz, baina momentu zone dire ikusi halko dugu zen aurkezpenak, ez? Lehenengoa Summer Game Festena izango da, Geoff Keighleyk kasetaritzik aurkeztuko dugu, zelanez, ekainaren 8 zen, eta gabeko 9 aurrera ikusteko aukeriko dugu. Beto, bakitze jolas anuntziatuko duten. Anuntziatu ez, baina zer erakutziko duten. Death Stranding 2. Hori juna esaten bai. Hori seguru erakutsiko dela, Kojima gongo da bertatik, eta seguru baietz. Alan dabe, aurreko urtietan egize da, ez dela izen olako aurkezpen oso handize, joku asko erakutsi da bez, seguru. Adibidez, higez usteot The Lords of the Fallen erakutsi bida, adibidez. Oin urte pare bat, Elden Ringen lehenengo trailerra bertanik, gameplay trailerra bertanik uso den duen. Orduen, noizipeinen got naholako, ez usteko emate edo beste, baina orokorren joku pila dire, kriston txapie da, eta ez da goten gauza benetan interesgarririk, edo bintzete merezi da bena, askotan ganera aurkezpen luzi izaten da, ordu terdi bi ordu ingurukoa, orduan buf. Preparetako izaten da. Resumena ikusi urrengo gunean eta nahikoa. Hori da. Baina, gogo badauz ikusteko, alan dabe, ze ja horako arkezpenan falti da, osake, azteko ondo gongo da. Landar, galdera bat, igual ametsa egin dut, baina Kojiman estudioa etzan nahin Death Strandingetik aparte IP berri baten lanen? Mizeleke. Ez que, ez da git, o nere paranoian bat dan, o zerbait erakutsi zuten del tipo de SRS, jolasan SRS erakutsi, baina teaser bat erakutsi. Eta ez da... bai, Overdose, bai, egon zoz igual. Igual, horren zerbait erakutsi zakete baita ere, Kojima izan da. Bai, ez dakitzen da, ez dut uste Kojima Productions gaur egun estudioa handitzedanik, okerrez fan hauen 70 langile inguru dut. Osa, nik uste dut, Death Strandingerako, niko da ikela horre, osake... Baina bai, egongo dire Kojima seguru dauela, eta ia beste joku dauen. Igual, suerte apur bategaz Elden Ringen DLC ikusten dugu, bai, Shadow of the Erdtree. Egia, hori. Ojalá, azaltzen da. Summer Game Fest aurkezpena amaitxu bezain laster, gabeko amaiketan ekainaren 8 zen, Day of the Devs egongo da bertan, hau da I Am 8-bit eta... ez da zuzti zen, Tim Schaferren taldi eta... Double Fineen, indizeri zuzendutako aurkezpentsu, ez? Nahiko ondo goten da, ez da goten joku askorik bez, baina egizetan ikusteko moduko izaten da, bat, ez segidun arrapetan badozun, gauza interesgarrizik egoten dire. Eta baren hostien, horre azteko dekoguz danak bat abestin atzetik, kasu honetan ekainak bederatzi painak aberdizen, hau da, Day of the Devs amaitxuk esain laster, Devolver Directa aukiko dugu, hau da, Devolver Digitalen aurkezpen berezi hau. Ia urten zer akusten dozkuen, normalin honeko sola aurrek zen dire, 4 bat joku edo erakutsi zen da, bez? Baina txukunak izaten dira, Hori da. Jasi dire, motorra berotzen, ez dakit ikusi duzuen honen iragarpen trailerra. Ez? Olako, aipatzen dabe, ez dakit, Volbi deitzen dan olako maskota baten itxuleria. Baina, klaro, maskotari beretan ez da existitzen, da horren inguruen da, biz ez bromakaz eta esaten, azkenien horren beste urteren hostien buelteko da Volbi, ez dakiz ez da izen bat, olako guzurretako marketinga sortute deki, Orduan, ia roi horretan jarratzen da ben, edo penetan igual tipo honen, maskota honen jokuren bat ikusten dugu, auskalo. Hostia, ez dut uste oso satarra da. Kontu zebile, Kobi sartzea bezala da, ez dakit. Bai. Ez dakitzen ikusko dugu zen, igez ikusi gendu zen jokutako batzuk, ez? Zadibidez, bertan agertu zen Cult of the Lamb, ja estrena da. Baina horretaz aparte, Angerfoot, eureko saion aipatu genduen The Black Squire,
eta azkena esan Skate Story, horreko niko estire estrene, osak igual barriro ikusteko aukeri egongo da. Eta igual ja data bat jarri. Bai, honek The Black Squire epatu gendun da horrentzako kriston gogoak, eta Skate Storyk be, igual gero ez da horren besterako, baina talerra bera kriston naiz izan. Osak, Berezitxua, bai. Hurrengo aurkezpena ekaina behatzi izango dabe bai, bertan ingo dabe, kasu honetan gabeko bederatzizetan, eta izango da Tribeca Games Spotlight, hau da, berez lehenengo gara porte informetan honen inguruen, ja urti daroi ez, baina ez dutekin oso argi nundi datorren, eta Tribeca bera da, holako zinema festivalen bat edo jaialdiren bat, eta horren barruen bideo-jokuen aurkezpena itzen dabe. Bai. Osak, ia ez dakiz ikusko dugu, nidearik, bez? Bai, leheno Lander Dani jardunga begira bere horrian, eta ez zaigu garbi geratu zer egin duten, zer ez? Ez dakit, ni bentzat ez nun ezertik ezautzen hau. Eta ez da nundik atera dian. Urte pare badorri ez, igual Summer Game Fest barruen horretzen da bezala eta hori dena, izen lehik, baina, bueno, adibidez, pasadan urtean, A Plague Tale eta lakoak erakutsi bi esan, Cuphead, bueno, nik ustetan etarik, ez? Ja, ezagutzen dizen joku indie asko, bertan bilduko da, bez? Edo, baina ez dut uste sorpresarik ego gaini bertan. Bueno, a ver. Urrego egunin ja badekogu bat, ni bentsete interesetan daztena, ekainak 10 arzaldeko zazpiritan Wholesome Direct ukiko dugu, ja aipatu dugu saio honetan, hau da joku atseginen aurkezpena. Desde luego bentsa titulo berezixak, ez? Itxoen genke hor. Bai, hori da. Azkenien, askotan indie desentik batzen da bezan aurkezpenak izaten dire honenetarikoak, ez? Bardintxo enpresa handi batena izen, edo alako besterik barik etxen daben aurkezpen bat izan. Baina Wholesome Direct honetan neku joku berezik egoten dire eta gogotxuek ia zer erakusten daben, seganera kaina asko ikusten dabe, ez? Ritmo naruten dabe pora guztizen da hola, eta orduan merezi dabe ikustie. Igual komentatuko deu, posible dela Wholesome Directa Gemerauntzen kanaletik guk botatzea baita ere, iruzkinduz. Ez dago ziurri, urrengoa bai, ziurri izango dela, baina hau pentsatzen nahi ga. Urrengo arkezpena bai, hori bai ala bai jarraitxiko dugu gure Twitch kanaletik, zeia hemen, potentik azgatoz. Xbox Game Showcase ekainak 11 hartzalteko zazpiretan, Xboxen urteko aurkezpena, gauza pila espero dire bertan, ze beste danak azpasten da moduen Xboxek ez teko apenas jokurik etorkizunera begira. Eta, ganera, azken adizen erosketa pila hain deuz, ez? Bethesda deko, Activision Blizzard, bertan zer batzen badaben. Baina hori, enpresa garatzaile piloa dauz bertan sartunde, gero aparte indizek ikusko duguz, beste garatzaile japoniarran jokuk egongo dire seguru, ze azken urtietan Capcom egonda bertan, Bandai Namco egonda bertan, orduan, bai ez erakusten daben. Eta hori izango da, segurunik ordu terdi inguruko aurkezpena, holakoa izaten da normalien Xboxena. Eta esan dakoa, gure Twitch kanaletik gugaz batera jarraitzeko aukeriko duzu. Bai, hori seguru. Eta hori bukatu eta Bethesda Direct, ez? Ez daukala hola izena. Hori da, hori bukatu da jarraitxungo dugu. Oingoan ez da Bethesda Direct eitzuko, baina joku bakarrari bideratu egongo dalako. Starfielden zuzenekoa izango da, Starfield Direct. Eta kasu honetan, ez teki ordurik bez, ze Xbox Game Showcase amaitzen darien orduntxe hasiko dire horregaz. Eta bakatu, pentsatze gat hori, seguramente ez da bela nahiko, ez, bez, jendia beste eser itxoiterik, edo beste eser eskatzerik, eta esan da betxu, Starfield eta Starfield. Starfield, ja, urteko Xboxen joku handize izango da, bakarra, Redfallek utxein deu. Hori da, eta haber ondo estuetzen dan, eske, estela, hainbeste diru laga, eta, bai. Sekuse gendun ez, gameplayen bat edo beste, baina ez dugu horren beste sakondu jokuen, eta ja urte amaieran estretan da, iraiak, azaroak 6 da igual hau, ja, eskute dut. Osa, que bai, giti faltea estrenetako, iraiak 6 da, hori, justo eragon azartin egonaz. Eta, hori, ez dugu ikusi apenas gameplayrik, ez dakigu zer aldogunein benetan, badakigu unibertso erraldoi bet, galaxin erraldoi bet egongo dela esploretako, baina ez dakigu ondo zelan ibilko garen ez zer. Bai, bada, ez, Elder Scrolls edo Fallout espazizoan, bere salbospenakaz.
Osea, ia zeitzen da ben bezestakoak, gogoak dauz. Eta suposatu ez dela izango aurkezpen luzie, Todd Howard espadan askorik enroietan. Baina, zi ikusten dugu bertan. Eta aipamen berezia baskoi, ez? Bai. Hori Basko da robota lagunduko dozkuna gure bidaietan. Hasieran ikuste esan baskone, ez, idatzita nota baten, lehengo trailerean, eta baina, bueno, ja, hori erakutsi zeben indala hilabete bat edo, zein zan basko. Eta, bueno, ez da, bentsat kurioso, ez, guretzat, nundin nora ipingi dutzen izen hori, eta... Bai. Ba, nik orain beste ikusi, zein da robota, basko. Ba, Begira. begiratzen badozu, ipingi, berak, Bethesdak dauka pagina ofizialian, ipintzen badozu, konoce da basko, eta dauka pagina bat, eta hor bideoa, eta dana. Eta bai, asaltzen Baina, pizkatxoa. diseño txuloa zanera. Bai, kurioso da, ez da, robota. Da, Boston Dynamicseko rollo bat bezala, baina kiberrean pertsonan gorputz bat, ola pixkat txikiagoa bezala. Bai. Ze esan behar duen, ni bildurra emateit Starfieldek, ze... Asko baitzik. Ateratzen... Ez que... Ojalá, ondo ateratzea, besterik ez den nahi. Aunque sea Skyrim o The Elder Scrollen faltan, zerbait euki ezagun, aunque sea espaziokoa. Baino, bildurro bat ematei... A ver, ez dakizu dan, o Star Citizen ondo inda, edo simplifikatuko dabe Skyrim espazioan baina gero gaizki, gero ez da funtzionauko, planetak oso hutzak egongo die edo ez, orkestan inkognita pila badare, eta asertatzeko aukera asko, baina faiatzeko aukera asko. Bai. Bera, Damian, Orduan, auskalo. asko ite duda Starfielden bezala orbitati sartu altko zera lazea, nola da? Lurreraino esaten nahi duzu, zuzenean. transizio barik. Bai, ze Bethesdak betianik ez da bereizi motor grafikoekin ondo moldatzeaz eta grafikokita ondo hiltzez, hortaz. Bueno, Star Citizenen bezan bihor dugu, aldo zuen hori, baina bugek be sobran deko zela, Bueno, bai, hori da. bai. Bug kopuru bet, flipera Star Citizen iburuz hori bai izin dala itzegin. 2030an edo, etaratzen baldin badabe, Joder. Baina, atatzen dabe egunereketan dibet, eta bai, ez dakizimako sartuko da ez, baina bidien beste 10.000 apurtutzen da, bai, hasta keri beda, se txarto doan joku, osea. Bai. Ia Starfieldeko horren utxu ni betetan doan. Ba, gero jarraituko du urrengo unean izango dela ekainak 12an, 7an, Ubisoft Forward, pentsatzet Assassin's Creed berria gehiago erakutziko dutela, eta ez dakit gehiago zer. Ez dakit segizago, ez? Prince of Persia igual erakutziko dabe. Ba, hori zatera nindoia, baina ez dakit. Zein bida, Prince of Persian rework bat ero? Bai, remake egon ziren ditzen Sons of Timena, baina arazoak hasi biziren noen gitsi izan bien eta atzeratu ingo biela, edo orduen, auskalo. Gero hori, entzuten da asko Sons of Time eta Warriors Within, niri pila guztau gatena. Hori da horrena. Nago pixkat abandonauta, netza niri Warriors Within asako guztau gaten. Bai. Bai, abandonauta, nik espero dute honek abondo urtuten badan, ez, lehenengoan remake, bigarrenagaz jarraitzea. De hecho, kapituloren bat laga eta egon da. Osea, hau da, hasi garatzen nahiko aurreratuta eta laga inzeben. Bai. Ez dakit. Lander, ez dakit, bueno, igual haute honaiz eta esan dute, baino, niz naiz enteratu, baino. FIFA berria, nola bain EAk ez daukan, anuntziatu dute zeinek? Porque Ubisoft izala izke dimentsioa. Oin urtizan EA esaten, bere joku pareze bideratzen dagoela, futbolana. Baina FIFA bera, ez dakit ez noke hartuko daben, ez. Baina, EA Sports Football Club eta gero FIFA zeinek hartu nahen izena, ez? Incluso FIFA egongoan, Ni nahi seguru, porque futbol talde handi gehienak EArena ari dira pasatzen. Dakit, adez, realekoa nahi zenez, realan, anuetan da, anuntziatzen nahi zian, jokalariekin da, FIFA. Bai, Jode. Berez irten notizia bat martxuan, esaten da bena, bueno, zurrumorrua ez, aurten esetz, baina igual 2024-2025 FIFak etarako dabela bera joku bat. Osea, urte bat egongo da FIFarik aterako ez dana? FIFA da EAren
Football Club hori, ez? Ez que ez dakit, ze esan. Ez, baina FIFA izena duna lizentzia behar Ja, dezukitzea. ja. Orduan, Ja, baina horregaitik esaten dut, baina, karo, jendia zen nahi dago lizentzia, ero nahi dago jokua. bai, jokoa atzetik earena izango da, sucesore espirituala, gaur egun FIFA otailu da azkena. FIFA otailuan sucesore espirituala, mekanika aldetik eta zea, earena izango da. Bakarrik FIFA ez du izango. Eta Nik galdera uste jentik FIFA- gogodekola, futboleko joku barri on bat eukitziena, eta lizentzi danak ez, talde danak, jokalari danak eukinez arren, horretarako gogoa da, zela esango nekenik. Ikusi harko da. A ber, zeinek iten du. Ubisoftena bai, ez dugu aipatu, Ubisoft Forward honetan, egongo da Assassin's Creed, baina aspaldi ja, iragarri bien Star Warsen joku bete dauzela haitzen, joku handizegan izango dela, Massive Entertainment Studios batera. Eta baina ez da ikusi zer horrena. Beste bat bebai, untxe bertan etorriatena, Avatarren joku da. Honek lizentzize gaztopera da biz, Avatar Frontiers of Pandora, ez da izan ditzen, jokue. Hori begual ikusko dugu, auskalo, ez dakiz zelan doazen horren garapenak, ez da bezer esaten, orduen. Ikusi harko. Eta ja bukatzeko aurkezpenakaz, temporal luzi gabizela honegaz, ekainak 16, egun batzu berandu hau, goizaldeko 5:00, ze hau aurkezpen japoniarra izango da, Ryuga Gotoku Summit 2023 ikusko dugu. Ez badakizuen Ryuga Gotoku da Yakuza edo Like a Dragon jokuen izen japoniarra. Eta hori bertan sagako joku ikusko dugu bakarrik, kasu honetan badakigu zeintzu dizen, ez badagoen ez ustekorik. Alde batetik Yakuza, Like a Dragon Gaiden, dala Kazuma Kirryun itxuleri izango dana, eta bestetik Like a Dragon edo Yakuza 8, honek JRPG mekanikak mantenduko duzela. Bueno, aurkezpena japoniara begira, ez? Goizeko 5:00. Hori da. Amendik oso. Gana zeten die japonerrenak super aurkezpen luziek, txapapillo bategaz, eta ikusteko bitera lerrozak, ez da merezi du normalien. Baina falte dana da, hemen argi da, gutxune argi bat dau, eta da Nintendona, ia Directik iragartzen daben, egun honetarako, normalien Xboxenan hostien eitzen dabe, ekainak 12. Baina ia urten ikusteko aukerari dugun, zen ipentseteko goa badiko daz. A ber, Mario berri bat, ze azkena Mario Odyssey atezela, ja bada denbora bat, esateko Mario berri bat euki behar dute. Ja garapenean eta zerbait erakusteko moduan. Zelda berri atera da, bera, sortik ahaztu, Pokemonak kasi urtero ateratzen danan igual, ez 2023-rako, baina 2024 abendu ingururako edo anuntziatu, o pixkat erakutzi. Raroa da, ez anuntziatuta otea. Ze azken finean... Zeldanak igual ikusko dugu remasterrak. Wind Waker eta Twilight Princess. Baita, egia. Eta hori, ezkezena, ekainan egite badu Nintendok, azkenegoa esan deuna RGG Summit 2023, amendik 15 da, eta ez da denbora bat ere eman behar dezu anuntzioa egin Nintendo Directerako, ezin dezu esan, bihar Nintendo Directoa. Nintendo gola nahitzen dugu, igual bai badagize, eirura begire bai etzen bila harintxu hau, baina urten ez dagoelez igual bardintzi, eta lasai biegun harin hau dinotxu, hala, etxi eta eritagongo da. Bai, horre arrazoi, bai. Ez dakitz benetan hauengo da benedo, ez? Auskalo, ez espero du baiet, ze guzteko daten. Baina, azken Nintendo gaz ez dakitzu zelan inbidiko da izen, ez. Bai. Bale, albiste honetan egon gara danpora txupilloa, orduen urrengo batara paseko gara harin. PlayStationek ja iragarri deu, urrengo PC-ko joku esen izango dan, Ratchet & Clank Rift Apart, da PlayStation 5-eko, 2021-eko esklusibatako bat, eta azkenik PC-ra helduko da. Egune besan dabe, laster da ganera, ustailako 26 jolastuako dugu ordenagaioetan. Hau da, Ratchet & Clank da, Insomnia Gamesen, Marvel, Spider-Man eta honek aratzen dauzen estudizoan, plataforma kutsunentzako bat, PlayStation PC-en aseinen ikusten lehenengo jokuek ez. Eta, lehenengo biderra da PC-ra helduko dana. Bere garaizen, 2021-en nahiko kritika ona jaso bazen PlayStation 5-erako, egize da, ez da bala esaten ez, kriston altxorra edo maizula nadanik, baina plataforma jokuen artien, nahiko txukune dala ez. Portaera txiez Nixes Software arduratuko da, estudizo holandarra, adibidez Spider-Manen PC-ko porta beraken ban,
urte pila daroaz PC-ko portak etxen, orduen espero dugu The Last of Us-en gaz egon dizen akatsonek semotia, Ratchet & Clankegaz. Eta, bueno, berritxasunek iragarri da bezu bai PC-ko bertxinorako ez, zelan ez, eskalatxe teknologizek, Nvidian Dell SS3, AMDen FSR2, Intelen SXSS, ez pila gongo dire hortanak, gero Nvidian aldetik latentzia hobetzeko Nvidia Reflex eukiko dugu, Nvidia DLLA irudik kalitatio hobetzeko teknologizek. Igual, interesgarrizena da, desblokeatutuko segundoko irudizen tasie, hau da, FPS muga barik jolastu halko dugu. Eta itxalan izpizen trazadurie. Ze, bueno, jokue bere astren esan nien, egotezan islana, ez? Islan ray tracinga, hori lekutanatan, ez? Propaganda ditzen min horrena PlayStationen aurkezpenatan. Baina hengoan hori apurbeto betxuen dabe, eta kasu honetan ja ikusko dugu itxalak denbora realien eta izpien trazaduriegaz, ez? Nahiko gertzen dela. Jolaza oso polita da, grafikoki, bere garaian aterazanean ezan genuen, oso ondo dago inda. Bai. Betiko esaten den, ez? PlayStationetik jolaz pila datoz PC-era. Eta gaur egun, ez dakit ze puntutara, baino ez dan PC-a erostia, garestia da askoz, kontsola bat erostia baino. Baina honena, ze Xboxeko jolaz dauzkatzu. Dauzkatzu, PC-ko jolazak, esklusiba dena PC-koak. PlayStationeko pila pasatzen nahi dira. Eta Nintendokoak ofizialki ez, baina más o menos bauzkatzu. Orduan, ez dakit. Bai, aurreko nagoen etxen ikusten, PlayStation 5-eko benetako esklusiba dizenak, falte dire, hau, Astro's Playroom, eta Demon's Souls esango neke bakarrik. Gero bai, falte dire beste batzuk PlayStation 4-en dauzena be bai, Gran Turismo 7 eta lakoak ez, baina bai, eta God of War dalakoak, baina orokorrien, oza, PlayStation 5-eko esklusiba dizenak izetana dauzia PC-en. Hori da. Gero, bitxizea da ez zelan iragartzen bien gora eta beda Ratchet & Clank hau PlayStation 5-ien bakarrik jolastu halko zala, zehalako leku aldaketa potenti dideko zela instantaneoak, eta orduen SSD-rik onenagaz bakarrik funtzeneko da bela. Bueno, PC-en ikusko dugu, segurunik SSD bat bierko da, baina imaginita funtzeneko da bela, ez? Merkatuko onena izen barik, ikusko dugu, ez? Bare, SSD ona be, PC askotan, así que... Bai, hori bai. Gaur egun ez dut uste horrek arazoaz bosten da benik, ez? Ja, alako jokuet mobitzeko moduko PC bat badeko zuen, ba, segurunik SSD bat eukiko duzu bai. Bai. Ba, bueno, postekoa, plataforma jolaz on bat dator PC-era. PC-ko garantzat, bentzat. Bai, falte dire, PC-en alako, oza, badoz plataforma jokuek, eta onak, baina gehizin bat dire indizek eta alakoak, ez? Orduen, AAA bat egotie, olako atal grafiko potentiegaz eskartzen da. Bai. Oso albizte hona da. Eta nahi baduzuen, urrengo albiztera goaz, ez? Jaskenengoa, bero hor, guzaz pila okido guzaz puntetatxetik, bai. Bai, bueno, ikusi ginen, ez? Joan zan azteko aurkezpen horretan, PlayStationekoan, nago, eske gaur nabil, pizkat, dauka burua euskal honen. A ver, beldurrezko bideojokue buruz, gabiz, ez? Lehen me komento dozu Kojiman joku hori eta dana. Eta, bueno, badata horretxuri danez Alone in the Dark jokua. Eta jasoko dau reboot bat, ez? Okerrez baldin banago. Hori da, bai. Lehenengo Alone in the Dark. Hori da. Vale. Eta THQ nordik argitaletxeak, bueno, esan dau hori, eta azkenean nik Alone in the Dark jolastu nahan puskat, baina egia esan, ez dakit, ataskauta geratu nintzen goiz edo, eta lagai neban, ez dakit zuek ibilitza zaeten. Ni bai, ibilitzen hau, eta... Baina ez dakit, batean o bigarren goan. Ze, gogoratzen naiz, eta historieta bat kontatuko. Bere garaian, ez dakit zuek iten zinuzen, o zuen herria, bueno, herrian, egon goza, baina ohitura zako zuten, periodiko batzuk erosi ezkero, egunkari batzuk jolazak etortzen zian. Bai, claro. Adiz, Alone in the Dark eta hauek etortzen zian El Mundo periodikoan kolekzio baten. Bueno, orduan, ni jolaza nahi izaten ditun, debalde etortzen zialako, bueno, debalde zertxo baitu orden du hartza, baina bueno. Eta bueno, gogoratzen dut, aita juten zala. Ba, izan, norain ekstra bat zan, ez da? Egunkari zerosik, ekstra bat orainu, eta holan. Eta gogoratzen naiz bere garaian aita juten zala, eta karo, gu etxean beti izan gara Euskaldunak, abertzaleak eta ezkerrekoak, eta
juten zan, eta perigoa erostea da El Mundo erosten. Baina, bueno, periodikoa saltzen zituenak aita ezautzen zuen eta zea, eta, bueno, katxonderoak hartuko zula pentsatzen. Ze, El Mundo erostea dala Espainiako eskuineko zea bat, periodiko bat. Baina, bueno, katalogo nahiko polita eta handien ezautu nun Alone in the Dark. Damian, zure bezala, ez dakit nerea uste bi azala. Nire ataskatuta gatu nintzen toki baten. Eta, karo, garai hartan etzegon internet ikusteko bideo bat, nola egin bertzan edo, zer. Gida txiki bat ekartzen zuten, ekartzen zuen jolazak, baino etzegon oso ondo. Ez dago zu komunitatean daukasun, gaur egun daukasun baliabide horrek, hori garbi dago. Baina postekoa da jolaz hauek berreskuratzea ze, jode, bere garaian oso importanteak izan zian, eta hauek reboot bat ematea grafiko hobeagoakin, eta gero adibidez irakurrieten ez artikuluan Soma bideojokoan, beldurrezko bideojokoan gidoilaria prestatuko dula historia, eta Soma jolaza oso ondo dago. Eta amnesia baita ere, Mikael Hedberg. Zital daukagu hemen joku hauen oso salia, eta igual emango ez aukera bat. Bai, kontua da, reboot bat dala, baina, ez? Orduan horrek esatien edau, ez daukala zetan historia berdina izan bihar, eta bueno, aldaketak ekarri leizkela. Ez da gite, okeres baldin manago entzat. Bai, nire guztiate berez, girotxi bera, ez? Barriro botetan dira apurbete mila beha zen goiko amarkadako girotxera. Eta oso guai da, ez dira ikusten ja horren beste joku alako girotxi klasiko gazer, noir estilo horregaz edo. Eta itxuron nahiko ez izan. Nik uste... Igual aspaldian ez dugu ikusi, baina egia da, ez? Lovecraften garai hori dela, eta oso egokia da beldurrezko eszenario bat diteko. Nik uste mantenduko dutela ardatz zentrala, aurreko Alone in the Darketik, lorea eta pixkat, baino beste era batera historioa. Eta bai oso itxura polita dauka, eta abertze ateratzen dan. Egia da, bildurreko jolazetan kenduta... Ezke ni Resident Evilak adibidez ez ditut... Bueno, batzu bildurra zate dute, baino... Bai, batzutan sustu hartzezu, baina nahi bildurra gehiago irutzen zait, Soma bat, edo Amnesia bat, edo horrelako jolaz bat. Bat, tipo hortara balima da, gidoilariak egin du, baina ez dakit, tipo hortara balima da, ba ondo. Baina ikusi darkoa zer hartzen du. Bai, zelako historia, sartzen da ben. Bueno, hori, izango da, bai, ikerketak eta borrokak nahazten dituen joku bat, eta irtengo da PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako, urriako 25. Eta, bueno, dagona da, demoa, eskuragarri, adibidez, Steamen instalatzeko aukera daukazue, eta esaten den bezala, demo hau izango da, ez da demo bat jokua bera instalatu eta aztesana jolasten, berez, teorian da prologo independente bat. Orduan, hori, jartzezate ume baten, 11 urteko ume baten asalian, eta, bueno, aztesate bentsate probatzeko aukera daukazu. Egia esan, hori, nik eso gutxi gogoratzen doia jokoari bere garaitik, eta ez dakit. Moten doztan nago gehiago da, begiratzeko zela esan originala, oin berriakin sartzea baina, bai, posteko bada. Bueno, eso lortu da, bentzet. Hori da, bai, ez, eta, a ber, esan dute, zuek esan dozuena, postekoa da ikustia, nola lehen funtzionaren gauza bat zuri, ez, heldu eta guazen berpentsaketa bat egitera, gustatze jat, ez, idea hori. Alanda bestale lehenko berrabiaratzi ribute deko nasa honek, nik uste ja pare bat euki deusela, PlayStation 3ko garaizen eukiban bat, eta harina hau besteren bat. Orduan bai bildira apuru galdute beti, ez, ia honetagaz asmatzen da ben edo, ez, baina... Jolas honeatik aigea, baina bere garaian gogoratzen naizelako zea baita ere egunkariakin etortzen ziala. Beste jolas baten gaur egungo bertsioa nahiko nukena ikusi eta da Broken Sword. Horai dela gutxi. Bai, denbora atera zuten, baina etzan lehenoko berdina. Nik igual ezke uste atera zutela baina 3Dkoa. Eta nik aterako nuke point and click bat ondo indakoa. Ze point and clicka genero hori ia galdu da. Hau da, ateratzen du... Parea jolaz ateratzen zean, eta... Oin gitzi gozan alako, ez, Lucas Filmsen, bueno, jokuen,
esango dugu, point and click horren bidie jarraitzen ban jokuet, nahi gogoratzen ja izenagaz. Oso Batzan nahiko Pinewood ez dakize ustet. hori da, bai. Eta nahiko balorazio ona jaso bazen, adibidez, baina peni da alako generoan itxuleri etxikusti azkenean. Nik jolas, a ber, eske ez dut, Pinewood ez da izango. Jo, nola zan. Ez ni besteko gogoan, baina nahiko balorazio ona hartzen bazen, bai. Zeri buruz abiste barkatu, eske jauzeen naiz, eta Ah. badakizue, zuzenekoen kontu hau. Ba, point and click jolasatik, ondala Aha. gutxi bat atera zutela ona, nik gameplaya ikusi nun, eta bastante gustatu zitzeiten. Baina, tipo, aventura grafikoak esaten edo berriak. Bai, baina retro itxuriegaz, ez? Ez que Hori oin da. gitziatra bien Lucas Films jokuen, jokuen estetiki da mantetzen man titulu bat. Nahi gogoratzen izenagaz da, nahiko ondo gotezan. Bai egiz da, adibidez, Monkey Island ikusi dugu egin gitzi, joku barriz, eta horrek benaiko balorazio onak lortu dauz, ez egiz da. Mekanika mantendu barren. Baina hori remaster bat oso estetika berezi xakin, ez? Ustote jarraipena zela, ez? Joku oso hori barriz izan, esango neke. Bueno, baina dago, eta lehenengo irten zan remake hori, ez? Bai, Lehenengoan. hori bai. Vale. Bai. Bai, ez esaten dute, Monkey Islandi bastante gure mondotzelako azken aldizan. Esaten una lander zan, Thimbleweed Park. Hori da, bai. Eta hori Hori da. bastante divertidoa, gaina beti humore kutsu horrekin egin dakoak, eta neko divertigarra irutu zitzeten ikusteko, ez dakit. Badakit jolas bat dala, salmenta aldetik gaur egun zaila dana eitea. Bai, Jendea beti oso esaten du, nitxosko izan. hori da, bai. jendea esaten du point and clicka, hori jolas oso zaharra da, eta bueno, joko txarra izango da. Ba, ez jolas oso onak egon daitezke point and clicka. Bueno, ez más, jolas oso ona daude point and clickean, hortaz. Claro. Ba, nik uste Pena gainera oso jolasgarri diela gaur egun bebai, ez? Odako Eskumu BM aplikazioa, joku pilo batekin, eta jode, adibidez mobil batean instalatu eta ibiltzeko lasai asko, eta gainera oso ondo sartzen die, ze grafikoki txuk izatu zuen, ez dago, ez dauka exigentzia maila hundirik, orduan grafikoki ja dago eginda nahiko artera bideratuta, eta berriz jolastu leike. Damian, Bai, ni esaten ere da justo txatian ez, Dabiz komentatzen Reki Zap eta Zirgoe, eta goe, esaten da bena da hori, Broken Sword bat oin etaratzen dozula lehen zan bezala, edo Runaway bat, daukane itxura grafikoakin, eta oso ondo funtzionatuko leuken, nek berdina pentsatzen dut. Bai, bihurrezko jokuterak arretzen nik barrein epetzeta dut Resident Evil estiloko survival horrorkaz, Gaur egun behalako batek, bueno... Ez zuten atera, Lander, oindala gutxi, ez Resident Evila, baina bizta isometrikako hortan, baina uste pixkat etorkizuneko azala, zean Game Passean egon zala uste, enaiz goratzen izena. Oso iritzi honak entzun ditun. Oso hona zala. Zenbaitek esatzen zuten urteko indionena zala. Bai, egizien dinezun, ia ontxetopeko dizena horrena. Ez que justo atxetopenean, kasualidades joku ez, ala Resident Evil estilokoa, zutin dinezun haritz Signalis ditzen da. Horia Signalis. Hori da, eta horrek oso balorazioa dakoz, bai. Baina, atxo ikusten dago justo trailer bat, Steamen deko zue, uste joku korearra dala, delako zozer, edo bentxe korean egirotute dau, Ground Zero deitzen da, eta da Resident Evil bat bit alakoan, estetiki eta jokagartasunen jarraitzen da bena. Nik uste gaur egun alako joku gehiago egon biherko zirela, bere kokaleku aurre renderizatu dekaz eta dana, eta joder, kriston itxuri deko. Eta